kupelan taldiek ondo esaten da moduen, bizi zaitez bizi, alikan ondoen, eta hori ondo erakusteko, hemeneko gure aditu, zintzelarie, aima. Haupa, Ander, arratzaldeon. Zer da? Hemen gatoz barriro, bizi zaitez bizi tarti egaz. Da, bueno, apur bate hasieran, gurenan apur bat saiue bergogoratzi edo. Bizi zaitez bizi da tarte bat, osasun arloko kontuek eta aipatuko duguzenak, baina osasune txorra da barik. Oinarteko saiuetan, gehien bate humorezko gaizek edo atara guz maiganera, baina, bueno, beti humori erabi ezin leikenez, bueno, gaur gai serizo bat edo ekarreko gu maiganera. Bai, gaur serizo gatoz? Gaur serizo gatoz, bai. Baina, barre apur bat behin biku, Vale. Zozer bai. Vale. Da, bueno, gaurkuen historikoki errepikatu izendan gai bat ekarreko dugu, gaurkotasunez pisu handizi hartu dauena. Eta hau da, indarkeria instituzionala eta osasunen arteko erlazioe. Hau da, polizizak, militarrak versus osasune. Hau da, betiko kontu historizan atzera bitu eskero, beti pasau izindan gai bat. Eta, bueno, gaur egun asko ikusi eguz, bai, telebizioen, irratizien entzun duguz, bai. Justo gaur egun bolo da bien. Bai, horregaitik ekarri gu gai hau. Da, bueno, gaur formatu berezi bat ekarri gu, bizi zaitez bizi saiora. Goera konkretu ikusiko duguz, eta oneri ingotzegu osasun azterketa txikitxo bat edo, ez? Nik izena ipinitxet demagun formatue. Zipiniko guzlako kasu batzuk, da demagun batzuk garrikuz. Kasu hipotetiko batzuk, da ikusiko poliziza edo indar instituzional militarrak osasunegaz dekon zer ikusiz, ez? Muy bien. Da, bueno, bazteko lehenengo demagun tartie, izango da, demagun, Barakaldoko ITP-ko langile bat zaela, da lan esplotazio eta lan baldintza ez duinek jasotzen dozuzela zure lantok izen, da duintasunen aldeko greba bat egin dozule, ez? Dan, ertzainak agertzen die gurremoten, dan, tak, osasun arazuek agertzen diez, bertan. Bai, ez da. Da, bueno, hemen batzuk agirikuek eta ez da. Bai, dara ikusi gupo duen, osasun arazuek agertzen dauzonek. Eta, bueno, hori agertzen dauz, hematoma arriskuek, ez? Hematoma die, odol akumulazioek, hemorragia internuek, sortzen dauzunak. Odol batuek, ez? Hori da, bai, azkenien gure odoleko zainak kapilarra diturikuek apurtu egin die eta baltzunik sortzen die. Da, bueno, hemorragiak dekuse 3 motatakuek, subkutaneuek, dila salbarrukuek, intramuskularrak, giarretaraino heltzen dizinak eta periostikuek esurretaraino heltzen dizinak. Orduen, segun ertzainak gogor batoz, kontu zibiliz, hemorragiak egiteko... Ondo armozote batoz, kuidao. Hori, kontu zibili da, osasun arazuk egon leikez, así que hor, ikusten dugu, polizia eta osasune, ez dizla kompatibliek. De Dios. Bigarren demagun kasure bodateko. Demagun Ander, Donostiko aldezarrien lanien ibi zaela, hartzaldeo zuen, da, bueno, gazti esara, bierrin egon zara, da lanetik urten, dan ikusten dauzuz, 50 ertzain, herri ezaintzen, supostamente. Ez da uinor kalien. Haciendo el bien. Kalie gutxik, baina, han montai polizial bat edo dau, edan ertzain pilo bat agertzen atxuz, da zu etxera bidien zoizela, entzuzue, pum! Da, osasun arazu datoz. Hori da. Masai izurre apurtute, da egoera honetan, masai izurre apurtzi ondorioz, osasun arazo batzuk dakarz, ez? Austura edo lusazio mandibularrak emon aldiez, arnaz bidien ostrukzinuek, odol jaritzuek, odol arnazketa, hau da, arnazten dozunien odola biriketara sartzie, jan eta berbaiteko esine, aginetako arazuek, eta, bueno, gitxi gara bera, 6-8 hilabeteko rekuperazio eta rehabilitazioe. Orduen, demagun kasu honetan ikusten dugu, polizizi eta osasune, ez dizla kompatibli. Osea, kalera urten bezin nahi, ja. Etxera biden zoiez, da... Ez, haurek egurtu bikuz, ez dela gaso ezilik eizen. Nortasun agirria eskatu barik, pum! Pum, da, masai izurre, kontuz. Da, bueno, azken demagun kasure, demagun pobrezizatik iez abizen migratzaile bat zarela, Europara heltzi egozule helburu eta bertan bizi barri bat azteko, ez? Kontinente oso bat gurutzatu dozu, patera bat alokatu, da itxasuen zier, bidaia bat egin dozu. Da heltzen zara, Espainiako Tarajal kosta aldera, eta guardia zibil ikusten dozu, pelotazuek guretara botaten, da hemen, barriro, tak, osasun arazu datoz. Ai, ama... Menbe, pelotazuek migratzaileri bota, da use itotziek, hau da, uretan arnaz hartu ezinik bilkiek, eriotza, bai itotze, buru ezurra ustura edo hematoman ondori joskuek. Da hemen ikusten dugu, polizizi eta osasune ez dizla kompatiblik, ez da? Malo. Orduen, 3 demagun kasu honek ikusitek, ikusten dugu, beti aniko indarkeri instituzional sistemak ez dala bizitxegaz kompatiblie.
indar polizial militarra presentzia daunien, euneko emoten diese osasun arazuek. Beti, larrizek. Izen alda estres egoerak, edo arazo fizikuek, hematomak, hausturak, eta heriotza be bai. Da, orduen, ikusi dugu, polizia eta bizitza ez dizla kompatibliek. Da, laizia erretik emon gurotzegu besarkada gogor bat, Inigo Kabakasen familizieri, ITPko langileri, Galder eta Aitorri, Tarajaleko migratzaileei, Palestinako gudari eta polizia zapalduteko hainbat personari. Indarkeria poliziala jaso daben persona guztizeri, ez? Da, oin behander ikusi zindu kalietan eta autobus geltokizetan da leku guztietan, publiziadi, ez? Egin zaitez ertzain eta asko ikusten da. Lartxu. Bai, larri. Laizia erratzen ez, baina besti erratia bestietan bai. Nipe, da izena besan bihur gaztean be, txuten da unero, da horren kontra gauz. Laizia erratian zozer esatekotan esango egin zaitez hartzain. Hartzain, hori da. Egin zaite hartzain. Hori da. Bizitzan aldeku basara egin zaite guruzune, baina ez zapaltzaile, bortzatzaile, borrero, torturatzaile, deiltzaile. Egin alzara bomberu, mediku, tornero, guruzune. Oin bertzola, ez izan. Bai. Honek idatzi jokin joa, Ander. Vale. Honek gote duda, segidan irakurritxe. Da, laburtzeko, polizia da indar militarrak ez di kompatibliek, osasune, bizitza eta bakiegaz. Eta, laizia erratitik eskatzen dugu munduko talde armatu instituzional danen disoluzinue. Eta honek armak entregeti eskatzen dugu orduen. Eta, batartio amaitzeko, eskerrik asko Ander, eskerrik asko entzulioi, eta itxiko zaituegu gai honegaz zerikusize deko narkada social, miles de cadáveres cantigas. Eskerrik asko dan hori. Ahora mismo no hay ningún altercado. A ver, les repito las órdenes para que queden bien claras. Entran al callejón